Atzo deklaratu zuen Guardia Zibilak, nagusiki deklaratu zuen etzela violentziarik egon akanpadan eta etzuela deliturik ikusi. Eta gaur oraintxe sartu dira auziperatuak eta publikoa babesa ematera, eta gaur polizia foralak deklaratuko du eta denbora ematen badu gure Aroztegiko testigoek, eta hoixe, nola jaten den gaur eta absoluzioa eskatzera. Epaiketaren lehenengo jardunaldian azaldutako tesiak indarra galdu du astearteko saioan. Zenbait Guardia Zibilek Aroztegian indarkeriarik etzela erabili ontzat eman baitute. Egitasmoaren aurka zirenek langilekin katua eta zakurraren antzera jokatzen zutela, uniformedunei kantuka ibili zirela. Honelakoak gertatu zirela aipatu dute, baina gehiagorik ez. 2021ko apirilean Aroztegian egindako diligentzietan parte hartu zuten Guardia Zibileko zenbait agentek asteartean egiaztatu dutenez, Iruñan Baztango 7 bizilagunen aurka egiten ari diren epaiketaren bigarren saioan ez da egiaztatu indarkeria gertakaririk izan zenik obren aurkako protestetan. Fiskaltzak eta akusazio partikularrek eskatuta deklaratu dute guztiek eta euren nortasuna babesteko neurririk hartu gabe deklaratu dute. Jarrera baketsua zuten, ez nuen hitzezko indarkeririk ikusi adierazi du Elizondoko postuan, destinatuta zegoen institutu armatuko agente batek. Protestan parte hartu zutenek obrekin jarraitzea ez zutela nahi esaten zutela, eta lan egitea eragozten zioten langilea etxera joan zela eta kito gaineratu du. Urdazubiko postuan lan egiten zuen eta hainbat aldiz bertaratu zen agente batek adierazi du jendea joan zela kanpaldira, baina zehaztu du ez zuela inor ikusi makinetara igota, baina langileak kexu zirela ezin zutelako lanik egin. Era berean azaldu du hodi bat jarri zutela errekatxo batean, ibilgailuak pasatzen ez usteko, eta bertan manifestariak eseri egiten zirela eta lo ere egiten zutela. Elizondon lan egiten zuen bertze agente batek azaldu duenez, zerbitzuan sartzen zen bakoitzan Aroztegira joan behar izan zuten eta protestetan parte hartu zutenek euskeraz abesten ziguten. Honen iritziz manifestarien helburua lana galeraztea zen, baina mehatxuri gabe. Oronoz Mugairiko lanpostuko agente batek adierazi du ez zuela indarkeririk ikusi Aroztegian, baina herrietak entzun ditu. Egoera, katuaren eta sagoaren jokoa bezala definitu du izan ere protestetan parte hartu zutenak makina baten aurrean esertzen ziren, baina segurtasun indarrak iristen zirenerako alde egiten zuten, haien ustez norbaitek informazioa ematen zielako. Horren harira adierazi du sare sozialetan argazki bat ikusi zuela non bera Aroztegiera sartzeko bide batean agertzen zen, urrutitik hartutako irudi batean. Inoiz ez nuen indarkeririk ikusi errepikatu du defensaren galderei erantzunez. Iruñako unitate batean destinatutako institutu armatuko kide batek adierazi du ez zuela larderia fisikorik ikusi, baina bai hitzezkoa. Makinaren aurrean jartzen ziren azaldu du. Elizondoko lanpostuko bertze agente batek protestan parte hartu zutenen jarrera pasibotzat jo du eta ukatu egin du indarkeria ekintzarik egon zenik. Guardia Zibilei aur kanta bat txakurtxo bati buruz oihukatu zietela kontatu du, pintxo-pintxoren bersioa bat zela azaldu du eta uniformedunak iraintzeko asma zutela uste bazuen ere ez zuela gaizki hartu. Etxalarko postuan destinatutako bertze agente batek azaldu duenez, Guardia Zibileko kidek hitz jario handiarekin eserialdia batean parte hartzen ari zen talde bat identifikatzea eta desegitea lortu zuten. Naiz eta hoietako batzuk hobeto antolatuta zegoen bertze talde batekin bat egin zuten. Adierazi duenez, bigarren talde horretan buruzagi bat zegoen eta postuko komandanteak Garbin Eliztegi bezala identifikatu zuen, bertan hartu zuten argazki panoramiko baten bidez. Prozedura hori lanpostuan 30 urte daramatzan sarjentu batek erabili zuen protestako bertze parte hartzaile batzuk identifikatzeko. Hain zuzen ere Elizondon 25 urte daramatzan agente batek azaldu du auzipetuen identifikazioa egiteko Guardia Zibilaren Iruñako egoitzatik bidali zizkioten argazkiak eta bideoak erabili zituela. Hala, adineko personekin ez zuen arazorik izan haien nortasuna zehazteko,
baina aitortu du ez zituela gaztenak ezagutzen eta horregatik haraneko bizilagunek galdetu zien. Defensaren galderei erantzunez ez du zehaztu nahi izan nor ziren gazteen nortasunari buruz galdetu zien pertsona horiek. Herriko jendea nire konfiantzako herritarra gisa deskribatzeaz harago. Deitu nien fotogramak erakutsi nizkien eta identifikatu egin zituzten. Ondoren, agenteak izapideak sinatu zituen. Bideoak eta argazkiak gertakarien tokikoak eta momentukoak ote ziren egiaztatu ote zuen galdetuta agentek ezetz erantzun du. Astearte goizean elkartaratzea egin da berriro auzipetuei babesa emateko eta soluzioa eskatzeko. ELA sindikatuaren ustez, arostegiaren bueltan gertatzen ari dena argi eta garbi erakusten du kapitalismoaren aurpegirik basatiena. Hori ikusten dugu hiru ikuspuntu ezberdinetatik. Batetik ikusten dugu nola Palazio Arostegia bezala enpresaren diru goze asezina daukala. Hori erakutsi zuen proiektu xahutzaile eta espekulazio proiektu hau martxan jarri zuenean, eta orain ikusi duenean aurrera ezin duela egin eskatzen du 43 milioi euroko kalte ordaina. Bestetik ere ikusten dugu nola horrelako proiektuak eta horrelako enpresek gobernuen babesa jasotzen dute. Gogoratu behar dugu proiektu honi Yolanda Barcina gobernuan zegoenean PSIS bitartez egitea 2015 urtean erabaki zuen, eta baita ere gogoratu behar dugu bai Barkosen gobernua eta bai Txibiteren gobernua proiektuaren alde agertu zirela. Eta hirugarrenik ere uste dugu erakusten duela kapitalismoa mugimendu sozialak kriminalizatu nahi duela. Eta hori argi geratzen da zigor eskararekin, eta azkenan 7 auziperatuei hauei aurpegiratzen dietena talde kriminal bat direla, eta horrekin kapitalismoak egin nahi duena da mugimendu sozialak diziplinatu. Honen egoera honen aurrean, ELA sindikatua beti proiektu honen aurka agertu da, eta gaurko egunean auziperatuei babesa eta elkartasuna adierazteaz gain egin nahi duguna da beraien absoluzioa exigitu, eta horregatik gaude gaur hemen. Gaur hemen zenbait sindikatu gaude, besteak beste elkartasuna adierazteko eta politika punitibista horrekin laguntzen dugun bukatzeko. Guk uste dugu herrialdea, bertako kultura eta natura oro har defendatzea ez dela delitua inondik inora, eta horregatik etorri gara. Orduan espero dugu aterako dena absoluzioa izanen dela, eta hola ez baldin bada, borrokan jarraituko dugu. Hainbat sindikatu bildu gara gaur hemen auziperatuei elkartasuna adierazteko, euren absoluzioa eskatzeko eta Arostegia proiektuaren aurkako gure posizioan berresteko. LAB sindikatu hasieratik kokatu da Arostegia proiektuaren kontra, proiektu antidemokratiko bat delako Baztango langileen eta herritarren borondatearen gainetik inposatu nahi dena, diru gozez, eta gainera badelako Baztango herriarentzat eta eskualdearentzat proiektu sozioekonomiko prekario bat proposatzen duen proiektu bat. Lan prekarioetan oinarritzen dena, lurraldea kanpokoei ematean oinarritzen dena, etxebizitzaren garestitzea ekarriko duena, eta beraz, batzutan irabazi ekonomikoak mahai gainean jartzen badira ere, hauek ez dira Baztango langileen eta herritarren onurarako proiektu ekonomikoak, eta horregaitik ere, aldagai horregaitik ere, LAB sindikatutik uste dugu Arostegia proiektua ez dela proiektu onargarri bat eskualdearentzat, eta gainera salatu nahi dugu horren aurrean Baztango herritarrek egindako protesta kriminalizatzeak dakarrena dela protestarako eskubidea kriminalizatzea, beraz bada eskubide zibil eta politikoen kontrako eraso bat epaiketa honetan ikusten ari garena. Horregaitik elkartasuna adierazi nahi diegu auziperatuei, baina baita ere euren absoluzioa eskatu eta behingoz Arostegia proiektua bertan bera geratu daia.